Gaiz baldistak, hemen gaude, 20. kapituluan, jazti. Beraz, zer egingo dugu gaur, zein da gaurko ideia? Gaurko ideia da, industria hau, beste industrietatik ateratzen ditugun gauzekin, hemen, egurrarekin, eta hemen, hortuko produktuekin eta animaliekin, hemengo lantegi batzuk egitea. Momentuz, altzarien lantegia eginda daukagu, baina beste baten bat gehiago dago. Janariarekin egiten dena, topatzen duen, panaderia, hemen dago. Orduan guk irina eta beste daukagunez, jarriko dugu. Orduan elkarrekin jarriko ditugu horrela, izango duelako bere tokea, baina aparkalekuak ere jartzea da nire asmoa. Orduak gora dezagun, aparkalekuak nolakoak diren, parking jarriko dut, 3koa. Orduan horrela jarrita, zer egingo dut, jarriko dut. Horrela justo, 3 egotea. Hemen parking batzuk jarriko ditugu. That's the body footpath. Ez dut desaparkatu. Hementxe, parking. Tardoan jarriko ditugu 3koak. 3. Do that. I just go look up. Baina 3 dira. Bale, oso ondo Mikel ez dakizu zenbatzen. Lauk ziren. Ez dakiz zenbatzen monoa bizitza. Lau, haber hauek. Bale, ezke 3koak ziren hauek. Hobeto 4koak, kenduko dut musika. Mugituko dugu. Izango du bere tokea. Eta zergatik egingo dut hau? Brain. Justo. Hau. Janariarena jarriko dugulako. Gusten, zelan gelditzen da. Jartzen ditugu zuhaitz batzuk. Gustu dutela bambu. Ez orduan koton. Behitu ze polita geldituko den. Bat hemen. Hola, adibidez. Eta hori bai. Hemen beharko ditugu productos animales, cosechas eta harinas. Orduan, hemen momentuz, tablones eta papera dago, ezta? Agian honekin batera jarri aldugu adibidez horrela ez hain handiak horrela eta horrela baina biratuko dut, eta horrela kalkulatuko dut, zenbat okupatu behar duten. Ikusten? Eta horrela, orduan, zelan egingo dut. Ere ustez, irina, eta haragia, eta bestea egin dute. Mugituko dugu pizkaban eta aparkalekoa jarriko ditu. Hemen be bai. Badirudila esto ala ondo, hori konpondu behar dut. Ezki orain moz batzu konpontzen ari dira eta desberdin doa.
orduan hori. Beraz, hauek, lau, ez duzu nuken ditzen den. Honekin batera, vale, zoruan gauza bat egingo nuen, baina hori ere desagertu da, ja agertuko da. Inot hemengo zoruan hau grisa jartzeko. Baina, bueno, ja egingo dugu. Momentuz horrela poliki-poliki egingo du berea. Giratu. Ja eman dute kosetzena, eta orain irina etorriko da. Hau izango da. Ikusten? Badoa, horrela ikasiko duzue. Eta zer emango dio. Emango dio de la sala de ordeño, zuek ere ikasteko. Doan hemendik lortzen dira animaliak, animalien produktuak, eta hemen irinak. Ez dakidana da nahiko izango den agian ez, orduan gehiago jarriko ditut. Giratu hemen zer gertatzen den. Beraz, mugituko dugu pizka bat, glitz kentzeko. Eta horrela ondo ikusko. Orduan, hortxe dago eta ja, justo eman dio, eta ja aterako da. Ikusten, baina ala ere gehiago beharko da, eta bestea ze izango da. Irina, bai. Eta ja funtzionatzen du. Linktopera jartzen dut, hemen ere bai, baina ja esaten dit gehiago behar dudala. Orduan, horrek ondo funtzionatzeko zer behar dut? Ba, behar dut hemen, agian trafiko gehiagi dago, ja behar dut hemen honako beste batzuk jartzea. Orduan, nola planteatu alditugu? Ba, agian hementxe, trafikoa pizka bat banatzeko, orduan, lehenengo gauza. Jartzea animaliak egoteko, ondo kalkulatu dut, handia da, baina bueno, txikiak jartzen ditut eta listo. Horrela, eta uste dut irinaren horrela sartzen dela. Ez da sartzen, ia. Baina, agian apainito bat egingo dugu, ondo geldituko dena. A ber, ez aiatuko gara. Geratu ben? Ez bestela. Horrela egingo dugu. Ez da ondo geratzen, ez da? Bai, bururatu zait gauza bat. Jartzen badugu. Hauze. Bai. Begiratu. Baina zergatik komplikatzen nahi zain beste. Ugituko dut eta listo. Ez que ni ere honakoa nahi zen, batzutan. Zenbat komplikatzen nahi zen. Jarriko dugu horrela eta listo. Jarriko dugu horrela. Eta hemen horrela. Baina
kutsadura agian sortzen duenez, polizia hemen dago. Nola egiten den. Ez dakidana da, bost mila eta 600, lau, eta hemen 6, baina bitu zenbat okupatzen. Polita dela uste dut. Hala ere, uste dut kutsadura pizka bat sortzen duela. Ez du kutsadura sortzen, vale. Super ondo. Bueno, momentuz horrela. Ea nola doan produkzioa. Eta honekin batera, bestea. Tabloiak eta papera, bueno, hemen nahiko txo daude. Ez da kejatzen. Orduan horrela. Ze eskaera dago? Industria, ez da? Orduan hainbeste industria. Behar baldin bada, zelan egingo dugu. Jarriko dugu. Horrela. Momentuz horrela utziko dugu. Eta hemen industria pizka bat jarriko dugu. Horrela industria ondo lotuta egongo da. Momentuz horrela. Nahaztu naiz. Gaztu naiz pizka bat. Horrela jarriko dugu industria momentuz. Giratu. Eta horrela. Venga, horrer. Industria. Gogoratu industria ondo lotuta egon behar dela, orduan horrela ondo lotuta. Industria pizka bat. Hau referente izango dut, hau egiteko. Horrela gutxe gorpen, Horrela. Eta horrela, zer gertatzen da, hemen agian arrantza egiteko gehiago jarriko ditugula. Eta agian hemen unibertsitate bat tokatuko da. Jarriko dut unibertsitatea gogoratzeko.
Zortzi. Zortzi. Erdi batean egongo da unibertsitatea, ze, bueno, ja jende nahiko txo dago. Hemen agian pertsona gehiago. Begiratu kutsadura. Zeran daude. Ondo daude, gutxo gora bera. Hemen parke bat egingo nuela esan nuen. Bueno, badoa. Ditu, hemen badirudi. Arrain pilo bat daudela. Eskaera pilo bat dagoela. Ea poliki kentzen dute. Eta zelan doa hori jendearen. Ondo doaz. Hemen trena ere zegoen. Zer egingo du trenarekin. Jarriko dugu zer hemen. Ba bai, nola ez. Zeran jarriko dugu. Jogoratuko dugu hemen. Gero andana gaur ezin dugu egin. Baina behintzat. Egingo dugu izpilu bat. Eta gogoratuko gara. Nola? Utziko dugu, engap? Zer iruditzen zaizuen. Horla utziko dugu momentuz. Eta hemen zer behar da? Eskaera nola doa? Denda gehiago? Ba, denda gehiago? Nola? Erdi bana? Bueno, ez eskaera handia baldin bada. Des, hemen des. Hau kontatu zidaten oso interesgarria dena. Pues horrela gai. Txarrun baina gai badau. Orduan horri. Eta ja hemen konektatu aldugu. Ba, espada. Eta hemen txe. Berriro. Hain daiteke. Beste manzana bat. Baina kutsadura hor dago, Orduan izatea muta honetakoa. Horrela, kutsadura ez da nabarituko. Ez da nabarituko, Mikel. Pizka bat badago behitu elektrizitatea. Elektrizitatea. Perrotonda honetan jarriko dugu. Eguzki plakak, beti. Beti. Hemen kutsadura baldin badago. Zuaitza jarriko ditugu. Habe zer gertatzen den, hau esperimentu bat da, Geratu. Koton. Baina uste dut ez direla onoterako, ikusten? Hemen ja bai baina hemen ez.
Orduan, zer egin daiteke? Jartzea hemen edifizio altuak, eta hemen komertzioa. Ea zer ateratzen den. Ikusten. Unibertsitatea ezagaztea. Nola doa hau. Bale, badaude institutuan. Eskolan. Dian beste eskola bat. Beste eskola bat. Ikusten ze kurioso. Ze, karo, beste batzu daude. Unibertsitate bat da. Instituto, egin jarri aldut, ezin da jarri. Hau ere instituto bat dela. Uste dut, baina hau eskola, baina 2000. Ez da sartzen. Jo, baina eskuzu polita da. Jarriko dugu. Bai, eta horrela. Zer jarri aldugu. Parketxo baten bat, edo gure pista maitiak. Hartzen da, ze ondo. Etu? Pizka bat kutrea bada, agian bai, baina bere puntua dauka. Bai, ez da? Bere puntutxoa dauka. Oso ondo. Eta hemen zer bagian gehiago. Zelan doa industria hemen. Badoa. Ondo komunikatuta dago. Eta hau zelan doa. Bale. Orduan jarriko dugu hemen. Haundi bat, para bienes. Bada espada. Eta horrela ikusiko dira. Productos fabricados únicos, niño. Deitzen direne. Eta horrela beti egongo da, esportazioa, como musika. Ze falta dira irinak. Ez ditut jarri irinak. Beharko dira gehiago. Karo eska agian buelta handia eman behar dute. Baina printzipioz ondo komunikatuta dute, ezta? Badirudi orain zaborrarena jarri behar dudala. Orduan non tokatzen da. Hemen bertan. Justu hemen industria dago, ezta? Eta ja hemen zein jarriko dut. Haundi bat. Gogoratzen naizen non dagoen. 12 kamioi dira. 15 kamioi. Eta hemen 25 begiratu kontuak, Honek kostatzen du 240 eta 15. Eta honek ia 2000, ez du merezi. Harreko dut beste bat, eta ja, nola egiten den zaborrarena, horrela. Eta beste bat hemen, agian. Kontua da trafikoa beti sakabanatzea. Hala ere horrela, testoa, orduan, agian beste bat hemen.
Justo... egiten da horrela, baina ikusiko dugu. Hemen agian beste bat jarri aldugu, petroleoarena, ja gutxi barru petroleoarena eta besteak ere jarriko ditugu, ezta? Hau nola doan. Ez horrela ez, horrela. Usten, mugitzen dira pertsonak. Mugimendua dago. Hau zelan doa. Gehiago behar dugu. Bairatu. Beraz, zer beharko dugu? Zuaitz gehiago jotea. Nola egongo dira zuaitz gehiago? Horrela, begiratu. Txun. Egongo da baso bat. Eta horrelakoak. Ja hemen zuaitzak zeuden ortopera basoak. Jarriko dugu. Baina jartzeko industria gunea mugitu behar da. Eta horrela, hauken du Mikel bestela ez da zer ikusten. Bat. Eta bi. Eta hirutan lau. Horrela. Roble. Ura behar da. Inostiko urak. Baina depuragailu bat beharko da. Non zeuden depuragailuak. Mentze. Baina. Ez dira sartzen. Orduan, zer egingo dugu? Errepidetxo bat. Gogoratzen, honek, 320, 112.000. Pizka bat gehiago, eta horrela. Usten. Hau oso putrea da horrela egonda, ez dakit nola den posible. Horrela jartzea. Jarriko dugu tuberia bat. Horrela. Horrela eta. Hemen arriskatu nintzen bizka bat, Gehiago mugituko dut. Giratu nola hartzen duen ura, Polita da, ustez. Bueno, momentuz horrela, zela nire serio dutzen zaizu. Usten oraindik. Ez da lortu horre jartzarena. Zikan dago, oraindik orekatu behar da bakarrik, Berak beharko du bere denbora. Benarreroa da, ja konponduko dugu. Jorratu gut bat espada? Behitu. Bale, pues ez. Txartu beste lan aztuko da. Horrela beto. Bai. Beste lan azten da eta ez da pasentxorik. Kontua da hemen jendea ez dela pasatuko. Bai, behitu, jendea pasatzen da. Jendea dago burutik jota,
Eta nora doaz. Badakizu, hau kontutan hartuko du baina. Hau gertatzen denean, horrek esan nahi du garraio bideak behar direla. Orduan, agian, autobus geltoki bat jartzea ondo legoke. Orduan nola jarriko dut, justo hemen, bai, justo hementxe, eta ja, joatea ona, joatea ona, eta ona joan da, bueltatzea. Eta ja horrela lortuko dugu dana ondo egin da egotea. Bai, artistak, begiratu. Aldatuko dut kolorea, jarriko dut superartikulau, eta jarriko dugu beltza, hau dualako industria gonera. Eta horrela, beraz, espero dut zuen gustokoa izana, eta hurrengoan, askoz gehiago, 20. kapitulu honetan, Justin, utziko dut hor grabatzeko, bainatu nuna gelditu den industriarena, zenbat obra jarri ditu. Beste bat arte.